Ze irudituko litzaizuke zure aurrezkietatik errentagarritasuna lortu eta aldi berean mundua hobetzeko aukera izatea. Laboral Kutxan posible dela uste dugu, eta horregatik Laboral Kutxa konpromiso IEC inbertsio funtsa eskaintzen dizugu. Etikarekin, jasangarritasunarekin eta elkartasunarekin konprometitutako inbertsio funtsa da. Zure aurrezkiak inbertsioetara bideratzen ditu, baina gure planetaren etorkizuna babesten duten inbertsioetara, eta gainera, zuzenean laguntzen du pertsonen bizitza hobetzen. LK konpromiso nazioarteko errentaldakor mistoko funtsa da. IGG irizpideak betetzen dituzten aktiboetan inbertitzen duena. Hau da, ingurumenarekin, gizartearekin eta gobernantza onarekin lotutako irizpideak betetzen dituztenetan. Funtsak, enpresen akzioetan eta errentaldakorreko beste aktibo batzuetan inbertitzen du 30% eta 75% bitartean. Gainerakoa berriz, errenta finkoko aktiboetan inbertitzen du. Bonu berde eta sozialetan besteak beste. Garapen jasangarrian maila handia duten demokrazietako zor publikoan inbertitzen du funtsak, eta funts etikoa eta solidarioa denez, inbertitzeko orduan jasangarritasun irizpideak hartzen ditu kontuan. Besteak beste, CO2 isurtzen inguruko politikak, giza baliabideen kudeaketa eta gobernantza korporatiboa. Hortaz, zure aurrezkiak inbertitzerakoan, jardueraren ingurumen inpaktuaz gainera, gizarte inpaktuare hartzen du kontuan. Izan ere, Laboral Kutxan zurekin ez ezik gure gizartearekin ere konprometitzen gara. Horregatik, funtsaren gestio komisioaren zati bat, ondariaren 0,4 urtean, helburu sozialetara bideratzen dugu. Zure aukerako gobernuz kanpoko erakundearekin. Caritas, Mundukide, Medicus Mundi, UNICEF, Gurutze Gorria eta Intermon Oxfam lankidetzan. Pobrezia desagerrarazten laguntzeko, haurren eskubideak zaintzeko, elkarlana eta garapena sustatzeko, mundu bidezko eta jasangarriagoaren alde lan egiteko, pertsona guztien osasun eskubidea bermatzeko edo gehien behar dutenei laguntzeko. Zure parte hartzearekin, Laboral Kutxa konpromiso IEC inbertsio funtsa ahalbidetzen dugu. Funts etiko, jasangarri eta solidarioa, pertsonak eta ingurumena irabazle egiten gaituena.